Proiektu handiek talde handiak eskatzen dituzte. Laboralkutxan ondo dakigu helburu garrantzitsuak lortzeko talentua eta pertsona desberdinen ahalegina batu behar direla, eta haiekin elkarlanean jarduten ikasi. Banka kooperatibo gisa, beste pertsona batzuen esperientziak entzune ditugu, eta proiektu zoragarriak aurrera ateratzeko elkarren ondoan lan egiten dakiten beste erakundeena. Enpresaren, kirolaren edo kulturaren munduan bilatuko ditugu. Gustuko ditugun eta hobeto ezagutu nahi ditugun proiektuak eta profesionalak ezagutuko ditugu. Konta diezagutela zer egiten duten eta nola lortzen duten. Eta han elkarrezketa bat egin zidaten, nire lehendabizuko liburua zalata uste dut eza, eta azten hasi ginela ja idazle gazte batzuk, eta ez dakit, aipatzen zia Ramon Cesar Vitoria, eta ez dakit eta Arestire tarten egon guztan, eta hori eta. Eta nola sentitzen nintzen zera hortan, ordura arte, bate tradizioak eta nahi sentitzen nintzela, zerak, katedral baten barruan bezala sentitzen nintzela, itzitsusiak esaten. Goitizena, handu, Aranduru izeneko aitaren baserritik datorkio. Naiz eta baserrikoa baino gehiago kaleko umea izan zen, edo mundu biren artekoa hobeto esateko. Baserrikoa eta herrikoa. Izan ere, Orioko goiko kaleko azken etxean, menditik, herritik eta itsasotik ez oso urrun jaio zen 16. Naidanez eta Otxopetxeren egilea. Madan Kontsesi Uribe sailaren eta haur zein gazteentzako beste hainbat liburu zoragarriren sortzailea eta besteak beste Goenkale telesailean hitz egiten zen Goenkaleraren edo Arralderaren asmatzaile nagusia espada. Aresti eta Saizar Vitoria ondoan zituela abiatu zuen ibilbide literarioa, ez da edo zer esatea, eta azken 50 urteotan zetazko estilo elegantearekin euskal literatura garaikidearen orrialde fundamentaletako asko idatzi ditu. Orion jaio zen, baina neguko goiz euritsu batez, 9 urte bete zituenetik, bere herria izan den Zarautzen egin digu harreta, Angel Ertxondik. 9 urterekin, 9 betetzeak nituela etorri nintzen. Eta niretzat Zarautze etortzean ez eta hemen ere euskara ikitezan beste mundu batera etortzea zen. Nenden da bizi, herri bat laua, konstrukzioak ere ziero diferenteak, Orioko aldapak eta jendeak Orio ezagutzen du ontatzara juten delako beko partea eta etxe berriak, azkeneko 50 urte hauetan egindako etxeak. Baina goiko kale, alegian, Orioko kale zaharrak eta jendeak ez ditu ezagutzen, eta dira paraje zoragarria. Bai, oso herripolita da. Eta orduan, Zarautze etortzen izenean, ezagutzen dut beste bakarrik. Ehunka bizikleta ikustea, langileak lanea zijoazela hemen industria desentea zegoen gara hartan, eta erabat desagertu da. Baina bizikletan hainbat langile lanera joatea eta bar, hori niretzako zen espektakulo bat. Angel Ertxundi 1958an jaio zen Orion, baina 9 urterekin heldu zen bizikletek zeharkatutako Zarautzera, eta bertako ikastolan hasi zuen ibilbide profesionala gero, euskarazko irakaskuntza bere lehen pausuak ematen ari zenean. Maitasunez hitz egiten du irakasle gisa ikastolan lehenik eta Donostiako Elizbarrutiko magisteritza eskolan gero emandako urteei buruz. Akaso, urte horiek eman zioten haur eta gazteentzako maitasunez idazteko behar den trebetasuna. Literaturarekiko eta hizkuntzarekiko gogoa izan ziren hain zuzen irakaskuntzatik urruntzeko izan zituen motibo nagusiak. Irakaskuntza utzi nunean, aukera neukan lagun batzuk eta izatzean, unibertsitatera pasatzeko eta magisteritza eskolara pasatzeko. Eta nire zerak zalantza nire bildurra nion unibertsitatean sartzeari, mundu hortan, da gero hasi behar nula, tesia, ez dakiz, bestia, eta ni nahi nuenetik, alegia, hizkuntzatik bizi nahi nuen, ez dut esaten literaturatik, hori banekin etzela posible, baina bazauden beste aukera batzuk, datean telebistarena, kasetaritza, bazauden, ez asko, ezak. Eta orduan, erabaki genuen etxean, eta biok, hori, zerak, proba bat ingo genuela, zerak, zemuz,
bi urte gogorrak izan ziren, Goenkale sortu zen arte, eta gainera Goenkale sortu bitartean, nik egiten zenituen lan batzuk eta baina lana egiten nuen lana baino gehiago kostatzen ziren, gehiago kobratzea egindako lana. Ez da giro Goenkalen Plazanaiak liskarturik daude. Goenkalek oiategia dirudi, eta Lasahanaiak elkarri mokoka bizi dira. egunetik egunera, Lasartaren itzalera, hemen bilduko gera, mi oiar arroen legera. Ziriak ziri Goenkalen, agarpotze benetan mundialak. Esan beharrik ez dago, apustua ondo atera zitzaiola. Goenkale egunero euskaraz egiten zen fikziozko lehen telesaila eta momentuz bakarra, kultur fenomeno bilakatu zen eta Angel Lertxundik idazteko tartea ematen zion lana topatu zuen. Zorioneko aukera, umetatik zetorkion zaletasunari denbora eskaintzeko. Ni txikitan deskubritu egiten dute bera. Euskaraz ere deskubritzen den hizkuntza da, baina deskubritzen erderaren bidez deskubritzen den literatura. Euskaraz bidez ez neukan hori izak. Ezinbestean izan behar zen. Ezinbestean, ume irakurketak ezak zer, eta niretzat, inkostienteki, baina bi hizkuntza desberdin zian, eguneroko eta gure jardunerako hizkuntza zen niretzat euskara, eta bestean niri gustatzen zitzaidana librutan zeon, eta librutan zegoena erdera zegoen, ez zegoen euskaraz. Eta hori oso garbi neukan, eta nik 15, 16, 17 urterekin eta poesia idazten nuen. Poesia eta antzerkia, baina poesia idazten nuen. Gazteleraz gero, euskaraz ez dut idatzi. Binire ez entenditu zergatik, baina ez zetateatzen ez zait, iruditzen idazten dudana naturala danik. Bere buruari euskaraz idazten irakatsi behar izan zion belaunaldi bateko kide da Lertxundi. Alegin handia eginda, borondate izugarriarekin, pizkanaka ikasi zuen euskaraz ere idazten. Gogoan du, 15ean behin, zeruko argia eta auspoa saltzen etortzen zela abade bizkaitar bat, zer irakurri esaten ziona, eta trukean, aurreko irakurketan ulertzen ez zituen azpimarratutako hitzak esplikatzen zizkiona. Gogoan du baitere, euskal teatroak euskal kulturarekiko sortu zion zirrara, eta euskal kulturaren loraldi hartan Jorge Oteizak euskarari buruzko bere jarreran izan zuen eragin ezinbestekoa. Niretzat, ikeragarria izan zen, Oteiza bezalako zera bat, persona bat koskotan denen, naiz eta liburu erderaz dagoen eta halako garrantzia estetikoa eta ematen euskarari. Eta netzak hori impactu izan zen. Eta gero txilida ere bide beretik ikusten detenien, biranduxeago eta beste bat, euskaraz ez daki eta zera, baina euskarari zera hori ematen eta Eta gero dago Donostian, egiten dira euskal talde batzuk antzerkikoa badaude, eta egiten ari direnak Kamiren ez dakiz zer, ematen ari direnak, Donostiara etortzen diren bitartean, dagoen Madrilen egiten den Sofia guztia antzerkian egiten den bezala. Eta orduan ikusten naiz, gero dago ja musikarien historia eta ez. Baina musikarien historia nik uste hori hasten danean ni ere inkorporatuta nagoela mundu hori liburatu egiten nago estetikoki zera. Eta orduan, eta giroa ere alako zen nintzen, esango nuke, noski, ideia politikoak hortxe zauden nereak, zerak, garbi, eta zerak, baina esango nuke nire jardunean, elementu estetikoek ere, eragina handia izan zutela. Zorioneko eragina, esango dugu, Euskal Irakurleon zorionerako baita idazle Angel Lertxundi. 1970ko hamarkadaren hasieran publikatu zituen lehen lanak, Unik arratsartean narrazioa eta Ajea du urturik eleberria besteak beste.
Ordutik haur eta gazteentzako liburu ahaztezinak egin ditu, baita klasiko bilakatu eta hainbat sari irabazi dituzten saiakera, narrazio eta eleberriak ere. 2010ean, Espainiako literatura sari nazionala lortu zuen saiakera alorrean eta ordurako bazituen Euskadi saria eta Espainiako kritikarena. Azken hori, Euskal giro ruralean girotutako biolentziazko eleberri bati esker lortu zuen. Urteetan eta urteetan barruan eraman zuen novela ahaztezin bati esker. 16garrenean aidanez, gazte-gaztetan sortu zitzaion, aitak kontaturiko benetako anekdota bat entzun zuenean. Nik uste dut historia hori idazteko gogoa piztu zitzaidala, oraindik ere erderaz idazten duenean, 16 urterekin hola. Aita etorri zen behin. 16garrenean? Hori da. Eta aita etorri zen etxera eta bazkaltzen nindela, etorri zen ezera kastoratu da. Eta ezagutu zuen oinarrian dagoen historia, urtainen aitaren nola hiltzan, ez? Eta niri ere kontatu zidanean, inpaketatu ninduen, eta askotan neukan hori buruan, historia. Ez nun, eta gero, liburua idatzi baino lehenu, pentsatu nun, serio jarri benula pentsatzen, nola, eta ez nun bidea aurkitzen. Eta ez nun, argi jasotzu alde baten historia kontatu nahi. Ez zan hori. Nahi nun, giro hortako violentzia giroa, basarrietan, eta hori izan nire kontatu nahi nuena. Eta aneota txiki bat, ezagutu nuen hemen Zarauzko bikote batena edo, eta ezakin hor aneotartatik abiatuta, petatu nun, historia kontatu behar diat, horrelako gizon baten atzien, dagoen emakume ikuspegitikan jarrita. Orduan feminismoa zertzanik ez nekin, Eta orduan nahi nuen emakumearen ikuspegitik, eta haren sufrimendutik, eta haren morrontzat totaletik, noski, kontatu nahi nuen historia. Peripeziak, hor daude, peripeziak ematen diote baina horren atzien dago emakumea Horrek ematen du biolentziaren maila ere. Eta giro hartan, nolabait, inundikan ere ies egin ezin duena, burutikan pasa ere egiten etzaiolako, ies egin dezakeenik zeratik ez. Eta orduan hori, zertu zera, jazta. Eta ja hori garbi neukanean nola estenak, eta hori ja betidanik modu batera bezala, betidanik ibili nituen buruan, oso azkar idatzi nuen. Zangun nuken novela hori, dagoela idatzi eta 10 urtetan, pentsatuta, edo pentsatzen jardun da 10 urtetan, eta 4 hilabetetan idatzi. Urtain, boxealariaren aitaren heriotza bortitzak, inspiratutako eleberriak, Gabriel García Márquezen Kronika de una muerte anunciadaren oihartzuna sekarren novela zirraragarriak zinean ere izan zuen bere isla da. Liburua argitaratu eta 2 urtera, izen bereko pelikula zuzendu zuen Lertxundik berak. Imanol Uribek izan behar zuen zuzendari, baina La muerte de Mikel egiteko aukera sortu zitzaion, 80ko hamarkadako beste klasiko bat, eta Lertxundik hartu zuen ardura hori. Bere esanetan, ez esaten ez jakitegatik. Eta justu, ja pelikula esatuta zegoenean, dirua ETB jartzen zuen, eta ja martxan zegoenean eta, beak sortu zitzaion, eta produktorako ez, hortan gehatu gintuen, ezin dio ez etxorekin. Eta etorri zitzaidan eri produktore, eta ja dana prestatu zuen dana. Eta Madrileko zara zan da. Zuzendari bat behar du. Zuzendari zeak produzioko burua. Eta, tú conoces la historia. Tú has estado haciendo todas las localizaciones. ¿Qué te cuesta, Ángel? Eta azkenian, tú has encontrado los actores, porque zerak, Kontxu eta zerak eta, bezala etzian egongo, hor. Kontxu hori eta. Creo que tú. Eta bai, eta esan nion,
24 ordu eskatzen izkiola erantzun emateko. Eta zenbat Baina hartu zenituen? uste handik aldin, baino lehenago jabanekila baietz. Eta baietz esan nun, eta hori esperientzi hori izan. Ik beti bezala segitzen duk. Joseba, erronda. Bai, Azte gerrondoa. Geldik egon gala ez. gerri ondoa eta sabela dizkikonek arrizkoak. Ez aldukala, Domingo. Probatu nahi alduk. Kafe kompletoa, kolpe bakoitzeko. Ara, berriro tipoa. Ez duk besterik asko horretan. Porlan zakoarena ez alduk aski. Jode, aste bete falta duk oraindik gizona. Zertaz ari zarete? Iez ez sekula zertaz enteratzen. Ezen bere esperientzia bakarra izan, zine zuzendari bezala. Handik 2 urtera, itsaso giroko kareletik estreinatu zen lertxundi, gidoilari eta zuzendari zela. Disiplina desberdinetan aritzeak, laboralkutxan horren beste estimatzen dugun elkarlanak eta kooperazioak on egin diotela dio lertxundik. Zineak adibidez, bere idazteko modua betirako aldatu zuela dio. Adibidez, zineko esperientzian, ez? Eta kamarak ikusten duena eta kamarak ikusten ez duena. Kamararen aurrian egon izan baldin bazera, eta lanian jatun izan baldin bazera, eta bar, eta idazlea baldin bazera zaitu konturatzen eta jasotzen ez dudana. Eta horrek reflexio bat eramaten zaitu. Eta orduan, nik esaten dut, zine egin nuenetik, beti daukat kamera piztuta. Baina, erabaki egin behar dut, momentu ero erabaki behar dut, kamerarekin egingo dudan edo kamera apartatuko dudan. Bi ariketa literari desberdin dira, ez? Eta hori horrelako zerak asko gustatzen zaizkit. Zerak. Eta behin, nire izan nuen, zazan, beha, Mexikarra. Izan nuen zuzendari laguntzailea 16 nahi den ezen, Madrilera bueltatu behar izan zuen, bukaera utzi genuen pasartetxo bat, ia reportaje bat zana, joku ruraletako, badago 3 minutuko edo zera bat, idi apustua, ez dakiz alako zera bat. Eta orduan hori grabatzeko, joan behar genuen askoitira eta zan oso zerak. Oso nolabait izango rutinarioa, azkenean kazetari batek egiten duen edo lan bat. Eta hori komentatu, lasai juteko, ze, etzela bat ere komplikatua urrungo lanean, da eskertzen niola ordu arte emandako lan guztia, eta lasai juteko, ez? Alegia hori egiteko gai senditzen, itzala esateko modua zan, ez? Hainbeste lagundu zidan desatan. Eta esaten dit berak, nunca digas que en tu trabajo una cosa es fácil. Ondo esan da. Da, eta esan, arrazoi guztia dek. Ondo esan da. Arrazoi guztia dek. Egin duena, ez da inolaz ere erraza izan. Euskara iluntasun handi batetik atera zuen belaunaldi kolosal bateko kide abantailatua da Angel Lertxundi. Luzaroan, Euskarak bizirautearen kezkarekin bizi izan den belaunaldi batena. Kezka horrekin, bakea egin duela dio humorez. Nik aspalditikan nire kezka da ni neuk kontruitzen segitzea. Horretara, iraun horretara. Baina garai bateko, nolabait esango nuke, zerremolari jardunik gabe, kontzientzikarri gabe. Alegia, judu kristau bat baneuka bezala atzetikan, hori euskera, eta biziko aldata jardun gabe. Eta orduanik, hori joamari lekunak esan ziren. Motel. Egiten ari deken guztia. Ez adik eskatu, gizona. Egin behar dekena egiten ari. Aurko polita da. Eta egiten ari. Orduan, zer gehiago eskatu. Gehiago ezin da eskatu. Eta gainera ez jakingo. Ez jakingo aurre egin duen edo ez.
Oso aholku ona iruditzen zait, Ba, Gustatzen zait. Os- Eta kaso egin diozu? Este jakingo aurre egiten duen edo ez, hori nik irantzi dut, nik irantzi dut, porque berazan oso kristau za, eta suposatzen da zerutik igual jakingo dezula. Berak egin duela, asko egin duela, ezingo du inork zalantzan jarri. Zutabegile eta kazetari izan da, gidoilari eta zuzendari, eta genero guztietako liburu aparten idazle. Literatura eta hizkuntzarekiko maitasun nekaezinak gidatuta, beti munduari adi, eta belarriaren alde idatzita, sortu du bere setazko idazkera propio eta ezin eleganteagoa. Idazle batentzat begira da, eta belarria biak dira fundamentalak batetik izkera eta bestetik zer ikusten dezun, zer nolako hasi izketa modutik hasi eta ibilerak, ez dakiz zer, ezak gora bera fisikoak, eta hori baino areagokoak. Baina beti zaude eta ikusten duzu, gero berriro ere zerbait aspaldi argitatu zen nuena, eta hau agertzen dan, eta zure txikitako oroitzapen baten hartzuna da. Eta zuk idatzi zenuenean, ez zinen hortaz akoratzen. Eta orduan, zure bizitzaren parte asko dago, zuk ikusita eta entzunaren parte asko dago, idazten duzun hortan. Historia izango da, segure asko, eta ala behar du izan, zuk asmatu dezuna, eta hau hemendik ona eraman nahi dut, historioa, eta hori dana, eta orduan hor egiten dituzu zure lanak, eta zure arilketa lanak, eta hori ja zure lana, ofrerre lana da hori. Baina horren atzean dagoena, ustekabeko eta ganbaran dituzun kontuen zera hori denen berez ateratzen direnak, eta ez dakizu zergatik atera diren, ez? Euskara, gaztelera, frantsesa eta italiera jakiteak eta ingelesa erdi jakiteak eman dion abantaila probestuta, euskarak behar zituen hitzak asmatzen ere abia izan da lertxundi, jatortasunik galdu gabe neologismoak sortzen. Ez litzateke erraza izango euskara eta euskararen egoera soziolinguistikoa berak baino hobeto edo sakonago ezagutzen duen jende asko topatzea. Horregatik, badaki zertaz hitz egiten duen, euskararen alorrean zuzentasunarekiko obsesioarekin kontuz ibili behar garela dioenean. Zuzentzailea behar-beharrezkoa da. Eta gure eta hizkuntzaren, hizkuntza zetan ere, zuzentzailea da, eta gurean ere behar-beharrezkoa da. Baina gauza bada zuzentzailea eta beste gauza bada originaltasuna. Zer zuzentzailea eramaten duzun eta euskararekin arrisku hori badaukagu, denak nolabait berdintxu, gure belargira berdintxu egitearen arriskua. Eta nik nire hizkera partikularrean modu hauek eramaten baldin baditut, zilegi diranak, euskaltzain dirako, maiz eta inok erabiltzen ez dituen, baina jendeak ezautzen du. Eta zergatik baztertu behar ditut, nik hain neurea direnak, edo ni asko zela zaiago sentitzen izena, edo nire personaiari egokiago zeratzen da. Bai, ezin da galdu kolorea, malgutasuna, espresioa, indarra, magia, ez? Hori da. Zuzentasunaren izenean. Zuzentasunaren, nik oso ohitura handia daukat, eta segun noski zer idazten ari nahi zen. Artikulo jaso bat baldin bada, segura asko ez dut izan jarriko segitu. Jarraitu. Baina zerak, beti gure garbitasun joerak segitu eta pasatu eta ez guzti horiek kentzeko joera hori. Eta dira besteak bezein euskara dira. Bai. Eta zergatik abandonatu behar ditugu. Zuzentasunak ezin du, dio gure gonbidatuak, hizkuntza zapaldu. Idazleak libertatea behar du, bere hitzak aukeratu eta sortzeko, bere ahozko hizkeraren aldakera literarioa topatzeko eta bere estiloa garatzeko, beste edozein hizkuntzatan bezala. Ezagutzen ditugun autoreetan eta nolabait bi edo hiru obra irakurri dizkio dugunean norbaiti. Zuk Borges irakurtzen duzunean, hartzen duzu edozein paper mutur, Borges da. Bai.
Cortázar, hau, Borges da. García Márquez. Eta hainbat eta hainbat autore erderaz, guk erderaz, moldatzen gara alako irakurtzen, hainbat eta hainbat idazle, bai Hego Amerikakoak edo bai Estatukoak identifikatzen ditugu bere alda, nahikoa dugu horri alde bat pasatzen. Euskarakoetan bere bai, euskarako testuetan ere bai, baina ez guztietan. Ez. Eta horret denbora behar du. Eta nolabait, idazla ez da baka-bakarkan kontatzen dituenagatik baizik eta hizkuntzarekin ere bere estilo propio bat, nolabait bere marka bat, ez da horren bila edo konstienteki, baina bere marka bat zerak. Eta orduan da marka hori zeratzen duen gehiago eta jutzen duen, orduan da idazle hobeago baten aurrean zauden seinale. Idazle on baten beste seinale bat, lanean jardutea, disiplina handiz eta irakurtzea, asko eta beti irakurtzea. Idaztea eta irakurtzea, prozesu beraren bi alderdi baino ez direla uste du lertxundik, eta horregatik mantentzen du egunero idaztearen espada, egunero irakurtzaren ohitura. Egunero irakurtzearen rutina, bai, idaztearena gehiago izaten da, zerak, askotan, bolara hontan adibidez, bolara hontan. Asko irakurtzen ari naiz, aspaldiko partez, zorionez, baina egunaren bukaeran edo nolabait ordenagailuan sartu eta boste edo 6 gauza azpimarratu ditudanak edo zerak eta azpimarratu dugun horrek nolabait izan baldin badu nire buruan zera bat desarrollo txiki bat edo orduan apuntatu eta egiten ditut hori. Bai, idaztea eta irakurtzea esango nuke iaia gauza berbera direla, ez? Bai. Bai, eta ni irakurtzen ari nezela nolabait idazten ari naiz ezak batzuekin, baina... Beti dago idazlearen parte bat, bai, behin ja kameraren esan duzu, lehen kameratik ikusten duzula, behin idazteko ohitura edo hartu duzuen edo ofizioa, irakurtzen zaudenean, idazten zaude, ez? Arkaitzikan hori behin galdetu zioten abertzer egiten zuen blokeatzen zenean, ez? Eta asko gustatzen zen bere erantzuna, naturaltasunan erantzun zuen, irakurri, ez naiz blokeatzen, nik ezin dudanan idatzi, irakurri egiten dut, ez? Eta irakurri, dozen gauza hartzen dezula, edo aspaldi irakurri zen duen gauza bat, eta ondo etorriko zaidak. Berri irakurri. Ari naizen ontarako, giroagatikan edo, pixka bat ezako hola egitea, poesia dela, o prosa dela, hola egitea, eta hori, bai. Eta maite dituzun idazletara jo, eta bueno, zeo atarako da. Beti zerbait berria dago gainera berri irakurtzerakoan hori izaten da beti liluragarria. Eta askotan da, irakurtzen ez eta kontestu bat hitz bat hartzen dezu, eta, zabaltzen dizuzea bat, eta jazta, basuaz. Hizkuntzarekin ez ara aspertu, ez? Ez. Entretenitzen jarraitzen zaitu, nire bai. Bai. Divertigarri esaten jarraitzen dira izat hizkuntzak, ez? Hori da disfrute izugarria. Zenbat disfrutatzen duen hizkuntzarekin eta euskararekin eta soluzio interesgarriak asmatzeko ze gaitasun daukan erakusteko, aski da anekdota bat. Goenkalen zegoenean Itanoarekin gertatu zitzaiena. Itano batua Euskaltzaindiak zeratu zenean, justu ordun txasita geunden gu. Goenkalerekin. Goenkalerekin. Eta Itano gutxi erabiltzen genuen, hori batuan etzegoelako eta bat. Kolore apur bat emateko, bai, apuratzen naiz. Eta orduan, eta erabiltzen genuen registroa aldatu inber genuen, batura ekarri behar genuen. Eta orduan, bien, oso ondo. Eta sinesgarritasunaren aldetik, nola egingo ezu, orain arte horrein itena ezitzea, jari zinen, eta orain Euskaltzaindiak hauez egindulako, personaje guztiak aldatu? Beste personajeak, orain arte zerak detezatezunak dut egiten jarri behar, eta dia, bakatu, zerak Itano forma bat zerak, giputxa zana, zerak, eta orduan, okurru zaigu argaldera irakasle bat. Arek zuzentzea. Eta irakasle bat justu kursulio batzuk ematea datorren argaldera Itanoaren erabilera buruz. Eta orduan etortzen da irakasle hori, eta hasi da Itanoa irakasten, eta noski aktoreak argalde ere, Itano, eta orduan dano jartzen ditugu zerak ez. Olako estrategiak.
Agerikoa da Angel Lertxundik ez duela poza galdu. Liburuz betetako zarautzeko bere etxe ederrean egin dugun elkarrezketa bukatzerakoan esan digu, horretan, Yorgos Seferis Nobel saridunari irakurri zionarekin identifikatzen dela erabat. Bera diplomatiko baten semia zen. Eta Londresen urte asko egin zituen. Eta hasieran gaztetan inglesez idazten zuen. Eta gero bueltatu ziren Greziara, eta Grezian hasi zen, ia, ikasen, nik esan eten prozesua, ez berdina, zera berak urte desente egin zituen Inglaterran, eta, baina, bueno, eta esate zuen, idazle, behar sentitu zuela idazle, benetan idazle sentitu zuela, ez inglesez idazten zuen nien. Inglesez idazten zuen nien, nolabait, etzan ingles bat, naturaleki, baina ja praktikoki bai, eta dana egin da zehola hizkuntzan. Eta Greziara hasi zanean, ikusi zuela dana egiteko zegoela, edo gauza asko egiteko. Eta orduan oso divertit, oso zerak emankorra zala artistikoki, oso emankorra zala, dena egin gabe daukan hizkuntza batean lan egitea, ze asmatzen ari zera, konturatu gabe ere, gauza asko asmatzen ari zera eta berritzen ari zera. Eta esaten du, algo bueno teníamos que tener, gaztelaniaz da, ante las elaboradas literaturas. Euskararekin. Eta zu, sortzen aizea ez historia bat bakarrik, sortzen aizea hizkuntza bat. Eta, inglesez, sortuko ezu, zerbait noski beti ere, baina ez zu daukazun arlor guzti hori egiteko, eta poz hori hizkuntza zehatzen izela. Eta poz hori... Shakespearek izan zuen poz hori, orain izan dezakegula. Eta poz hori, zuguk orain dela 30 urte edo erabili zen duen, asmatu zenuen espresio bat. Eta natural euskararen beti izan baliz bezala, bota dezu, eta ez dezu esan, zuria danik. Eta ikusten duzunean, beste idazle batek zeratu duela, edo berrian irakurtzen duzunean espresio hori, hombre, bienvenido. Bai. Hori oso polita da. Eta zapoz hori da, kesona da. Poz handi horrekin agurtu dugu gure gonbidatua, ez izenez eta lagunentzat handu, izenez eta guretzat Angel. Kalean, euria lagun, etxeari azken begiratu ematerakoan akordatu gara, elkarrezketa hasi baino lehen esan digunaz. Bere etxearen atzeko aldea, Lizardi familiaren soloa izan zela aspaldi. Irribarre batekin abiatu dugu etxerako bidea. Pentsamendu eder hori buruan daukagula. Angel Lertxundi, Lizardik, zarautzeko poeta kolosal eta iraungi ezinak kantatu zuen arbasuen baratzean bizi dela. Non bestela.